Gero hartu denak ta destinoa Donostiko Kaitzein portu. Hau dena ondo egina dago zalantzarik ez harrotu. Nik kortarekin konsultatu dut soka hauek nola lotu. Horraritu nahi, jada egiten nire bainari kozka. Hau prestatuz den denbora asko pasa dugu aproposta. Ez zaitezela alperrik hasi, orain zurkortari oska. Ze gizon horrek erantzuten du, beti mekauen dioska. Badeitu diot eta esan dit itxuratu ari gerala. Nun jarri ol eskua eta nun jarri ol zabala. Eta gainera